Gure etxesan, Durangarra. Eta gutxi gora bera? Eta bere aike, Txomin, Sarribarko esan. Da mama, abainarra gabe. Baina bera Durangarra esan. Durangarra esan. Eta gutxi gora bera nos jaio esan zure aite? 15, 1915. Ama baino 3 urte gaztiago zen. Bueno, Liga Republika sasoien, ez dakit, nire aite patxin hainbat gauza badekoa zentzun da. Entzun edeko, segura aite lehenengoko, 6 eskolatan ibili zan, hori esate ban, gero abade ikesten joen zan, gero handik urte ban, itxosora joen zan, ez? Eta gero, soldautzatu libre ben zan, zedente lekuko erosatu txina, eta gero voluntari joan zan gerra. Eka, gure aite gerriek urte banien, 21 urteok esan. Republika sasoian, gutxi gora bera, zuen familia, bentsat patizurik garai, nazionalista izen zan, ez da? Bai. Badeko pasadizo bat gure aite, baukon pasadizo bat, baina izek Republika sasoiera izango zan, eure gazti ezien. Eta gure aite txuridanez, neko berba errezeko esan, eta neskak azibilit asko guztetan xakon, eta txuridanez, orduen kurtziagan, udan egoten ziren, neko jauntxuek ero, erdi jauntxuek ero, olako ez, da neskak egite bezan, umi esaintzeko eta, bero, etxeko bierrak egiteko. Eta etxeko bierrak eta maitze bezenien txuridanez, urten egiten, ara kanpona. Eta karo honek, lagunek, eurok, mutilek, joten ziren ara. Eta, neskak azeu zela, eskumie, Uribarrena, gero alkate izen zana, da esate ben tiro hieban, eta denuntzia hori bezan, da gureke karzelara ero eben, da gero agitu zan, tiroek bera gota bezala. Baina bestiok inplika guran, bertzaliek eroselan ziren, hori pasadizo horien, antxe, kurtzian.